Eta orain, lehengo asteko arrakastaren ondoren, berriro ere hemen txegitugu, Oiartzundik etorriak Arozen atarrak! Bueno, hori algara. Oso ondo. Eseri, Urko. Ama nomenetan. Bien. Bueno. Ta, ze, harrituta, ezta? Bai. Jendia kalen ze esan dizue? Bueno. Denetik. Oso kontentu zioten. Nigen inuste hau inorre ikusten zuen imina. Erakasi zuten lasai Euskal Herria. Oiartzen emintzat dena ikusten dute. Uste, eo zeinto gitara etorri eintzen beste. Ez egin ze uste nuen bino, harritu aiatu naz egin esan. Ongi, jendiri gustatu zioken, eta adierazten dik. Autografuk eskatu da. Bai, hasi zate orduan. Oixila bat egin, Ze gauza, una letra hona zaka. Gauza kurioso, gazteazken nire ikusten ez duenak, ostial nik ikusten. Bestela lan batin. Bestela ordero hori nahi diken ninta. Estebe da, hau zen estebe, ez? Estebe. Aukera bat zegoetzen. Bai, ikusiko. Oidek. Bueno, gaur beste zeu zer eskeniko ikusue, Bueno. Bilzekalare, txistuak aparte, haitu zeate milaka historitan. Errengo komitate duguna, akelarren. Gare batean, ni ikusi haut, urratxekin, urratxuan, ez da? Jauna. Kantari. Kalezkani, Plaza. Inkansauletan urte pilerra. Inkansauletan, gukin kantzozeletan jarri itzan. Oire bai. Eta hola, xema gaur berbena kontuk ekarreko txeko gora. Adibidez, nola goma platze, Barbara Ann. Bai, Beach Boysen Barbara Ann. Bai, ze horrene, atzerriko batzuke ala ikitzen duen batzutan, ez? Bai, atzerriko musikak euskeratu eta gero gure plazetan holaxe entzute zian. Beach Boysen Barbara Ann, Babarruna. Horratzin daula. Txoixoa eta aurkitea eta hazakin nazti hori. Txoixoa eta aurkitea. Ez egia deztu nire letra hori. Ibagare giria da gizkik, Gaztetako ez dara, seguro ez ez. Hoi egatekin? Iretartian? Bueno, ni sartu nioneko ja pekatu egia pasi zeuden. Ja txuleta jatera jokin. Zeru pekatxoa. Orduan bizigua. Ja beste gauza batea jokin, beste maila bat imintzen. Zema tordutan aitzez zineten, berbenak eginta. Normala Zan jo izate ziren nahi. Normala lau saiuk. 4 ordu. Minimo. Eta batzutan izateuan, bazkal aurretik, bazkaldu eta jo segi. Baitare. Hoi guk ez ja izautu, bino arratsaldeko saioa, afaldu eta gero gabeko saioa, hoi bai. 4 orduko saiok minimo. Oin jutea ez zeitukita, atzerritik etorritako talde bat ikustea edo, eta 50 minutu orduta laurden hain, da tja, fuera. Hor baino eukeio itxezunak ebazien, amezketa gelatxo etortzeoan, are goitzen jotze zian, bazkal ondoren berri zehatze zian, afal ondoren, oen di remate ematen zian. Drindo txeke. Nigo eguan zakat kartel bat ikusi ja festetako zea batin, berueten. Ara, akelarrekin jon, eta ber, bia zein jotzik enta, Modesto. Modesto? Hasi, amaiketan, guk aski esan arte. Guk aski esan arte. Egon dizeitzen du Modesto. Guk aski esan arte. Ordutegila. Oso ondo. Ikaragarri. Pentsatzein Modestoekin lotu eukiko zila. Zerbait aski nio zerbait egin. Modesto gizar. Are egin beharko zizkin lanak. Baina, makina bat hotz pasatutakoak izango zarete ba, berbenetan ibili zareteno. Neguan, 4 ordu zan, bai. Beruan, bai. Beruan latzazkoak. Tokatzen dena plazako zea hoi du, plazako giru hoi duk. Tokatzen dena, horrei aurrein ez du. Bestetan bero. Bueno, eta haure urrungo abeste haure, bin baino gehiotan entzun izan genean, V40-en Red Wine. Oiek! Ardo gorri naparra, bestela sagardua, oraintxe bertan, mozkortu arde. Jo, eharra. Egan enan beste mitiko bat Mexiko, zan. México.
Neurtik berko jau saldiazi. Zenbat minututan iraute igorre, zenbat? Esaten baiok neurtuko jokela gehioingoik. Gehioingoik. Beti ziok be posible egin azpitikan. Beti harrituko. Beti, ez da? Beti. Ikia harri, Ez txikialako, bestela. Bestela. Zaina jartzen zaio, zaina Donostian txistulaian alardea eman genin. Mexiko kantatzea. Hasi Mexiko. Asteuk, tira. Eta ja, bukatzea zihula ematen zunin gora. Aquien plaza guztia etxaloka, zein goio. Arri, oso kiston teknika zakar. Kriston teknika ez da. Hombre, bueno, bizi oso azemaki, Mexi... Hasieratik, Entrenamentik bere. Hor zeitzik. Segi, itxobe, Javier, itxobe. Bueno, eta zuek gaur zer eskaini behar diguzue? Bueno, gaur txistula jaguk, etorri gaituk. Bai. Lehenko hastian pixkat zabalu. Formaltxeagoak? Pixka bat. Tradizionalagoak? Ez dixinisten. Bueno, ez aurratu. Ikuste izango dugu Bai, ikusi gure hauen kanderra da, bai? Venga, gu Zenatarra! Zuentzadu plaza motillak! Animo!
Hola, bukatzeko gu, ematezik. Bueno, erra izan duk. Eta ik oraindik gordeta, egunkaria, Baki, irakurtzia da ez aztutzeko, baki, nola izaten dira kontuk, Datorren hostia etorri baltzate berrizeo. Baina guagotik idilana ez jo joko, Ez, Bueno, bazekiat, lehengoan amak esan zizuela, ni ez berriro aipatu, lasai, zuek ez aipatu, nik aipatuko diat. Mirari, bikainala, bikain. Eta Atia Juanitok zer deio? Zer du, atxak? Txistulari... Gamberro bat zezazte. Nio segiola. Gustatzen altzaio zuen jolas berria hau eta zuen molde berriak eta gustatzen altzaizkio Juanito txistulari tradizionalari. Txistukin ondo pasatzen dugun bitartean, beha konforme. Bai. Horrek asko balio baitu. Beak esan ziken, Donostian ingenin txistulaian alakrin ingenin emanaldi motz bat olat, behitu ziken ikusi ziken da bukatutakun. Zuek etzazte seriluk eta esan joken ez. Ez da nahi, Ikusi ziu, ja, eraguzitea ikusi ziu, eta ez duk egin garritzen. Ba, jasotek, jo, urtia aurra hon alata, ez ziotek importa. Eta gutxi jo. Bueno, be, jonda izuela. Eskarrik asko, arrotzen atarrak.